Kaixo historiazaleok, ongi etorri, ikusgelara. Gaurkoan zuekin Iruñeko erresuma. Edo Nafarroako erresuma. Txoin. No, ondo nabil, bai. Iruñeko erresuma. Erramatarrak euren toga eta erramukoroak hartu eta etxera itzultzen ari zirela, iparraldetik zetozen bisigodoak sartu ziren penintsulan. Bisigodoek Turismundo, Sisebuto edo Txindasbinto bezalako errege izan zoragarriak oparitzeaz gain, gerrate zibil ugari sortu zituzten penintsula osoan zehar. Halako batean, hegoaldeko musulmanei laguntza eskatu zieten, eta horiek Iberia osoa menderatzeko baliatu zuten gonbidapena. Horren ondorioz, musulmanen aurrera egitea ikusita, Frankoek kristautasunaren eta haien interes imperialisten izanean, penintsulan sartu eta gerrate berri bati hasiera ematea erabaki zuten. Testu inguru honetan, erramatarrak izendatutako Ponpaelo edo Iruña, batak zein besteak eskuratu nahi zuen hirigunea bilakatu zen. Bere kokapena zela eta estrategikoa baitzen, bai Frankoak hegoaldera iristeko, eta baita musulmanek penintsulan gora egin eta Galia erasotu ahal izateko ere. Gauzak horrela, Iruñean garrantzia zuten familiak musulman edo Frankoen aldeko mugimenduak gauzatzen hasi ziren. Erasoak eta kontraerasoak gertatu ziren, baita familia arteko tronudemak ere. Azkenean, noble baskoiak Eneko Aristaren inguruan batu eta horren esku utzi zuten Iruña 810 urtean. Eneko Aristak edo Eneko Aritzak musulmanekin ituna sinatu eta horien babesa lortu zuen Iruñeko erresumari hasiera emateko. Garai honetan Iruñeko erresumak bizi zuen etengabeko tronudema ulertzeko, jokoan parte hartzen zuten bando, familia eta liskartzale guztiak ezagutzea gomendagarria da. Iruñeko familien artean, Enekoren inigotarrak zeuden, musulmanen alde egin zutenak, baina baita Frankoen alde egin zuten Belaskotarrak ere. Frankoak aldi berean bi leinuz edo familiaz osatuta zeuden, Karolingioak eta Merovingioak. Eta hau gutxi balitz, islamera aldatu ziren, eta Eneko babestu zuten tuterako banukasiek ere bazuten zer esana. Orduen dia, Inigotarrak, Belaskotarrak, Estarkdarrak, Targariandarrak, Arragitarrak, jaizta. Tira, kontua kontu Eneko Arista baskoien konte izendatu zuten. Beraz, herri kulturak zabaldu duenaren aurka, ez zen baskoien lehen erregea izan. Eta Iruñeko erresuma ez zen teknikoki erresuma bat. Bai, uste dut amaieran eranskin bat gehitu beharko dudala zuaitz genealogikoarekin. Erdi Aroa liskarrez beteriko garai bat izan zen Europa osoan zehar, eta gurean ere badira liskarretik pasa eta kondaira bilakatzera iritsi diren borrokak. Garai honetan gertatu ziren adibidez Orreagako bi guduak. Frankoek Karlomagno buru zutela Kordobako emirrariaren aurka egin zuten euren lurralde eta boterea zabaltzeko asmoz. Horretarako Zaragoza setiatu zuten. Kontuak kontu ez ziren hiri hartzeko gai izan, eta iesean Iruñeko harresiak suntsitu zituzten. Jarraian Orreagako pasabidetik etxera itzultzeko. Pasabidean baskoiek eraso egin zieten. Handik 50 urtera, aldiz, 824 urtean hain zuzen ere, Frankoak aintzina izandako lurraldeak berreskuratzeko asmoz itzuli ziren eta Iruña erasotu zuten berriz. Beste behin, ihes egiten amaitzeko. Oraingoan bai, ordea, baskoiak antolatuta zeuden eta Eneko Arista buru eta banukasien laguntzarekin izugarrizko egurra eman zieten Frankoei. Erdi Aroan bizi itxaropena ez zen oso altua eta Eneko Arista zahartzen hasi zen. Enekoren ostean bere semea iritsi zen, Garzia Enekoitz. Hau, Muhamed Lehena emirrak garaitu zuen eta bere titulua semeari pasa behar izan zion. Horregatik da famatua, baina badu beste anekdota gogoangarri bat. Garzia Enekoitz bikingo batzuk baitua izan zen eta Euskal Herrian zehar eskutatu zuten, iruindarrek eskatutako erreskatea ordaintzen zuten bitartean. Kondairak zioen, beraien drakar itsasontzietan Ebrotik gora eginez iritsi zirela Iruñera, hiria erasotu eta dukea bahituta hartzeko. Hala ere, badirudi Bidasoaren bokaletik sartu eta Oiasoko kaltzadatik oinez iritsi zirela Iruñera. Kontua kontu, 70.000 eta 80.000 dinare artean ordaindu beharra izan zuten Eneko Aristaren semea etxera itzuli zedin. Goenkale aurrentzako ipuin bat da Iruñeko erresumarekin alderatuta.
Inigotarrak izan ziren Iruñeko erresuma egonkortu zutenak, naiz eta beraien esku ez zen sekula erresuma izatera iritsi. Iruñeko beste leinu famatu batek Ximenotarrenak hain zuzen ere, Inigotarrak boteretik kendu eta Antxo Lehena Gartzeiz jarri zuten tronuan. Hauxe izan zen, erdi mailako tituluak alde batera utzi eta Iruñeko erresumako lehen errege moduan izendatu zuten. Ezinbestekoak. Kaixo, Daniel naiz eta jarraian Iruñeko erresuman zeure burua lepo gainean mantentzeko nire ezinbestekoak aurkeztuko dizkizut. Ezpata bat! Ezpata bat! Merovingio, Karolingio, Franco, musulman, bisigodo, bikingo, inigotar, ximenotar, belaskotar, banukasi, Iruñeko erresuman errazagoa zen bando edo talderen baten begipuntuaren xedean egotea, ez egotea baino. Sekula esen hain garrantzitsua izan zure burua babesten jakitea. Eta lasai, ezpatarekin ez bazara ondo moldatzen, eskutu batekin izugarri ongi kombinatzen du. Eta ez bazara ez batarekin ez bestearekin moldatzen, beste aukera bat dago zuretzat. Zalditeria harina hartu eta ospa! Hamargarren mendean eta ximenotarrek gidatuta, Iruñeko erresuma Nafarroako erresuma bilakatu zen. Orain bai, zabalkunde eta konkista garai bat etorri zen ondoren, eta Antxo Nagusiaren gidaritzapean inoizko eremurik zabalena izan zuen kontrolpean Nafarroako erresumak. Erregeen kontuak eta printzeen liskarrak medio, ordea, lurraldea semeen artean banatu behar izan zuten. Elkarren artean banandu eta elkartuz igaro zituzten urteak, Gaztelako erreinuak 1512an guztiz konkistatu zituen arte. Baina bai, hori beste kapitulu bat da, lagunok. Eta ondoren zer? Ba hori, Amerika, aromodernoa, askatasun ekonomikoa, kolonizazioa, fraka kagauak, berska, multinazionalak, sozialdemokrazia, kapitalismoa eta apokalipsia. Barkatu. Hurrengoan, gehiago. Mila esker eta agur, eta jan jogur.